Errakaburu boreal horiek, oso politak iruditu zaizkigu. Gaur egin beharko ikustera. Lan erra jarri dute. Bizio hori hartu behar dugu euretzat, eta seguro Asier Hilariok arratsaldean da, Asier Hilario. Ikusiko aurora borealen bat. Ba, bera, lehen urten Finlandian egon nintzala, saiatu nintzen 3 gau jarraian, sekulako hotza, eta ez. Ba, orain berriki ikusi duen batek kontatu dit, dirudienez begiak, zuek jakingo duzu zientzialariek nik baino hobeto hau esplikatzen, begiak ikusten dula edo jasotzen dula, ez dakitzen bat segunduro. Eta orduan, argazki kamerek eta argazki makinek edo kamerek hartzen dutela oso ondo aurora boreala, nahiz eta sarritan, zuk ezin ikusi izan. Eta orduan, batzutan gertatzen ari direla, baina ez direla ikusten. Eta ikusgarriak, benetan ikusgarriak direla, hola, ikaragarriak, kontaktuak edozkat eta aurora borealetan. Enrique Zuazu, arratsaldeon ongi etorri, eta zorionak. Eskerrik asko. ERC beka. Bai, ez da, baina Eskerra Republikana da, European Research Council. Hori da, kontatu guzu ze beka da nau, ze garrantzi duen hau, honek... Bueno, garrantzia jasotzen duenarentzat, kasu honetan neu, bada 5 urterako finanziazio neko, bueno, eskuzabala, norberak bere taldearekin ikerketa egin dezan nahi duen Europako tokitan. Osa, izan alda, Europako erozein, Panaman ez du balio adibidez. Europatik kanpo dago. Baina izan alda, Europako erozein unibertsitate, instituto edo zentru teknologikoetan. Eta gure hori egin zen Europak sortu zuen agentzia oin dela 10 urte, pixka bat estatu batuetan, Bigarrengo Gerra Mundialaren ostean sortu zen National Science Foundationaren itxurara, nolabait zientziaren finanzazioa pixka bat politikatik urrundu eta epe luzerako nolabaiteko erronka bihurtzeko zientzilarien eskutan utzita, ez? Eta adibidez, ezaguna dena Masculel, Kataluniako konseilari izan dakoa denpora askoz, izan zen ERC-ko presidente bat, hor 2 urtez edo ez. Eta hor orduan, proiektuak erozein arlotan bidali aldira, giza zientziak, letrak, zientzia esperimentalak, matematikaren panel ele badago, eta matematikaren panelak aukeratu ditu 10 proiektu Europa osorako, eta, gurea izan da horietariko bat. Espainia osoan usten dut 12 izan direla, danak Madridera eta Bartzelonara joan dira, neurea ezik Eibarrera etorri dana, ez? Baina zuk herrike baukezu kezka bat, gero programa hori edo proiektu hau, zin izango ote den Euskal Herrian garatu? Zergatik? Bueno, ni Madrideko Unibertsitate Autonomako katedraduna nahi, eta printzipioz beraz, noski, oso posiki izango litzateke hori hor garatzeko, baina, Eibartarranan ez, amorro pixka bat ere badudalako ez, hemen Euskal Herrian gauzak egiteko, pixka bat aukera hori ere aztertzen ari gara, ez? Baina, azken bolada honetan, gauzak makali bilidera alde horretatik, eta ikusi behar, garatzeko gai garan hemen, edo hemen eta beste hankatxo bat Madriden, edo nola egiten dugun. Noski, konpromiso handia ere bada, ERC-ek eskuzabaltasuna du, 2 milioi euro jartzen ditu ikerlari baten eskuetan, baina gero eureri ere bueltatu behar zaien nolabait ikerketa hori garatzeko baldintzarik onenak, ez? Eta azken batean hor aukera handiena izango da gazteentzat, ze azkenean proiektu hori diru potoloa ematen du, baina azkenean da 15 gazte hor aritzeko aukera bat, ez? Batzuk informatikari bezala, beste batzuk doktorautzako tesiak. Gai baten inguruan aurkeztu zenuen zuk lana? Kontrol dinamikoa deitzen da. Dinamika da, igitzen dan guztia, eta kontrola da, automatizazioa, gidatzea, eta hori da, nolabait ingenieritza eta matematikaren arteko eta informatikaren arteko arlo oso zabala, ez? Control Sciences deitzen dena, eta guk nolabait hor jorratzen dugu matematikaren ikuspuntutik oinarrizkoena den pixka bat zutabe hori, ez? Eta horretan arituko gara. Matematikan aldetik badakigu zer egin beharra dagoen, gero erronka da baita horrek izatea eman bat edo ekarpen bat teknologiara, industriara, eta horretan ere Euskal Herria nitxo egokia litzateke dugun tradizioagatik. Eta konpromisoen artean gazteak ere, ikerlari gazteak ere erakartzea dago proiektu horretara? Azken batean horretarako da, ze hor esaten nuen bezala 5 doktoradutzako kontratu izango dira, eta 8 postdoktore, ez? Orduan batzuk izango dira, karrera bukatu
eta hor izango dute 5 lagunek beraien tesia garatzeko, ero hasteko behintzat aukera, eta gero postdokak dira beste nonbaiten edo hemen bertan, edo beste nonbaiten tesia egin, eta 2 urtez nahi dutena, beraien trebakuntza hobatu, sendotu, gero ja mundu mailan, mundu akademikoan sartu baino lehen, ez? Beraz guztira, izango dira, 5 bider 3 15, 8 bider 2 16, 31 urte gazteen dako, ez? Aukera polita. Zoriontzeko moduko, bai. Zoriontzeko moduko, arro Oso merke gaude. iruditzen zait, 2 milioi euro bakarrik kostatzea 5 urtean. Zatitzen duzu eta, ematen duena, ez? Baina hori nahikoa da, benetan? Numerador, denominador, da ateratzen dena. Ez, azkenean ez... Horraino iristen geha. Ez, kontra... Ez dakizu nik nolako arazoak, Enrique, Deustuko Unibertsitatera joan nintzenean, ekonomia ikastera, hitz eta izen guztia matematikako euskeraz nekizkien, eta ez nekin gaztelerazko izenik. Eta hori izan dituzun guztiak oso berriak ziren niretat 18 urterekin. Beraz, horraino iristen gara hortxe. Justo, baina horraino. Aurkeztu iguzu, Ainhoa, Inez, gaur gurekin dugun zientzialari gaztea. Bai. Badakizu gustatzen zaigu beti egitea matematika eta zerbait, eta ez dakit nola elkar topatu ginen interneten nolabait, Ainhoa ezagutzeko aukera izan nuen, Euskalduna, Donostiarra, Leioan ikasitakoa, beraz, alumni bera ere, ni ere banai, beste garai batekoa, baina ni ere alumni nahi. Gero Oxforden tesia egin zuen, matematika puruaren arloan, baina bera izatez, pasioz, arraunlaria ere izandakoa da, eta azken bolada honetan orain ja bueltatuta dago Euskal Herrira, ingenieritza eskolan irakasle, eta, azken bolada honetan ari da matematika eta arraunlaritzaren artean dagoen biomekanikaren arlo hori aztertzen, ez? Gu biomekanikara iritsi baino lehenago asko gustatzen zaigun ezkazetario, esan dugu, matematika eta arrauna. Ainhoa Inigez, arratsaldeon, eh? Kontatu iguzu, batera puntua biomekanika da, eta zer da biomekanika ba? Biomekanika ez bio eta mekanika, mugimendua aztertu, bizidunen aldetik, ez? Biomekanika azter dezakegu alderdi desberdinetatik, baina ni arraunean zentratu nintzen, ez? Beti izan nuen arraunlari bezala, interesa handia teknika perfekzionatze horretan. Eta orduan, esan nuen, menos forren nengoela, interesa izan nuen pixka bat bideo hori hartzeko, ez? Hango karrerentan, hango... Leku hona. Ara joateko arrazoi hona zen, matematikan, maia horrean, ez? Baina, arrauna nun ere, ez, eta, han egon da, aukerak bilatu nitu mundu mailan arrauna punta-puntako den tokian Zelanda berrian biomekanikan lan egiteko. Eta, zer da biomekanika eta arraunean? Azken finean mugimendu horiek, pertsona edo arraunlariaz gain, txaluparekin batera eta uretan, elkarrekintza guzti horiek aztertzen dituen, zientzia edo litzateke, ez, arraunaren aldetik. Hemen arraunlari bat jarri dugu, hori da, ikusten duzue, badaukagu txalupa, badaukagu arrauna, badaukagu arraunlaria, bera, noski. Eta ikusten duzue, arrauna badakizue, interesgarriagoa. Apuntauta. Edo zein adinetan egin daitekela, eta egia da masterretan ere munduko txapelketak daude, edo zen anima daiteke. Orduan, ikusten duzue, gezi desente jarri ditugula hor. Zer dira horiek, azkenan elkarrekintza horiek aipatzen ditute banean, arraunlariak arraun hartzen duen puntu horretan, indarra aplikatzeko puntu horretan, badaukagu aztertzea aldagai zehatz batzuk. Gero, oinak ere, txaluparekin kontaktuan dauden horretan ere, beste aplikazio puntu bat daukagu. Gero, gorputzaren posizioa ere ze angelutan dagoen ere, garrantzizkoa izan daiteke. Orduan, gero, haizeak ze kontrako indar egiten dion ere arraunlari eta txalupari. Orduan, ikusten duzuen bezala, sistema oso konplexua da, eta egia da, arrazoi hori beragatik, sistema biomekanikoak ere, beste kirolekin konparatuta, nahiko berandu etorri direla arraun mundura. Txirrindularitzan urtetan aspaldi da, nik ikusi izan ditu gainera, berrietan. Mendiak igotzen, zenbateko indarra eta ze angelurekin egin behar zuten, eta horren arabera zilinean nun jarri behar zuten, entzuten aritu nintzen. Baina hori, nolabait, Estatu Batuetako zuzendari teknikoarekin hitz egiten, eta esan zidan,
hori da, oraindik kontuan izan behar dugu gauza nahiko berriak direla beste kirol batzuekin alderatuz gero. Eta, bueno, egia da orain goi mailako sistemako dauzkagula, baina, bueno, oraindik ere hobekuntzak egiteko aukera ematen digu. Baina beti ere eliteko kirolean, ala honek aplikazioa badu gure egunerokoan, hemen biomekanikari buruz aritu gaitezke, egunero dauzkagu mugimendu hauetan, bueno, edo... biomekanika egia da, bueno, kirolean, kirol guztietan azter dezakegu, eta, bueno, futbolean bertan ere ikusi izan dira, edo estrategiak aztertzeko, edo badmintonan ere badakit erabiltzen dutela, baina hor estrategia aldetik batez ere, edo posizionamendua ere tenisean izan daiteke. Baina badago beste alderdi bat, esan dezakegu ingenieritza biomedikoa eta biomekanika aldetik aipatzen. Bueno, orain irudietan ikusten ditugu beste irudian agertzen zen arraunketa olimpikoko irudi batzuk ikus dezazuen nola badauzkagun arraunketako bi modalidade desberdin. Bai, askok ezagutuko dute trainerukoa, eta agian hemen arraunketa olimpikokoa ez, ikusten duzue aulkia hemen aulki mugikorra mugitu egiten dela, hau 2012ko olimpiadetakoa daukagu, eta aukeratu dut irudi hau batez ere, hemen dauzkagun Zelanda Berriko bi arraunlari horiek mundu mailako kirolari onenetako batzu ditugu pasada bat dira, eta... Zuk ondo pasa dezu gainea. Bai, nik disfrutatzen dute, esan gustatuko litzaidake barruan egotea oraindik ere, baina, modu honetan arraunarekin kontaktua jarraitzeko aukera daukat. Bai, izan ere zerak, fletxak eta ikusi ditugunean hori etorri burura, ez da bi arraun egiteko modu daudela. Bata aulkia mugituta eta bestea gure kasuan bezala, traineruetan, ez da? Nik banuen entrenatzaile bat esaten zidan, hau formula bat bezalakoa dela. Azkenean ikusi txalupak, finak, pixuare harina eta traineruak, nolabait, karrera de karretas deitzen zuen horrelakoa, ez azkenean txaluparen pixua, izugarria da hauekin alderatuz gero, eta gero mugimendu aldetik ere esan nahi dut arraunketa olimpikoan gorputz guztia erabiltzen dugu. Eta konsiente ez denak askotan esango dizu, besoetan indarra auki beharra daukazu, ez da? Eta ez hemen, pentsatuko uste, eta denok pentsatzen dut bat egingo duzuela nerekin, hankak dira guregan indar gehiena daukaten atalak. Eta horiek dira, benetan indartsuak eukibarrituzunak, arraunketa mugikorra egiterakoan egia da, ez dela nahikoa, eta gorputz guztiak konexio bat eta euste puntu potentea euki behar duela. Segurazki abdominalak eta dorsalak eta abdominalak. Jasateko, bertan daukazun presio guzti hori, eta horregatik, gainera, ni bizkarreko arazoak izan ditutela, horrean arrauna uretan sartzen duguan jasateko behar, presio hori jasateko indarra handia eduki behar duzu gorputz guztian. Edozein kasutan, hau formula bat eta gure traineruak. Eta gure traineruak, edo norke ikusiko zituen. Edozein kasutan badauka beste aldagai bat eta daude da itsasoa. Noski. Eta itsasoa ez da, hortxe ikusten ari geran pista. Ez, orduan, azterketa biomekanikoa egiten dugunean, egia da, arraunketa mugikorrean, beste maila batean egiten dela, bai olimpiadetan badaukagulako, baina alde biomekanikako azterketa aldetik, oraindik traineruen munduan oso berria dela esan daiteke. Eta, horretaz gain mugimendua bera ere ikusten dugu guztiz desberdina dela. Gero itsasoan egote horrek ere azterketa hori zailtzen du. Eta askotan entrenatzaiekin hitz egin dudanean, bainik ez daude konbentzituta. Traineruan ze punturaino lagungarri izango den. Ez esaten, baina eske aldagai askoz gehiago daude, eta zaila da gauza horiek denak kontuan hartu, eta azterketa esanguratsu bat egitea, eta oraindik konbentzimentu hori. Horretan lan egin beharra daukat. Bueltatuz, irudiak sartu zaizkigulako eta erantzun bari geratu dalako osasunan izan dezakeen aplikazioa. Hori da, seguraski entzungo zenuten orain gutxi Mondragongo Unibertsitateak ingenieritza biomediko eta biomekaniko aldetik nola iruden egindako bizkarrezurren replika batzuk egiteko gaitasuna daukan. Horrek zertako balio ditu. Horrek balio digu, operazio bat egin aurretik, medikuak berak bizkarrezur horrekin lan egiteko aukera izango duelako. Eta horiek abantaila oso handiak dira. Beraz, biomediko aldetik eta biomekanikaren mugimenduarekin batera ekipo potenteak lanean ari dira, osasun gintzan ere bideak eta zabaltzeko. Eta bestela, kirola ere, ona dela osasunerako mugitzea, ez dut mekanika hori, esake, Eta, ze gertatuko litzateke adibidez, trainera baten aulki mugikorra jarri ezkero?
errendimentua igo egingo leukero, nola baite bertako, hemen hasi zanean trainerak eta sortzen, jentearen horren sortzaileen intuizio, hau da, aulkia finkoa izatea, aproposa izan zen, errendimentuaren aldetik, edo... Bueno, azkenean historikoki datozkegun txalupa batzuk dira, ez? Azkenean baleak harrapatzera joaten zirenean Oriotik, Zarautzetik, eta barreta ardan horko desafio horiek, eta ez? Azkenean herri baten eta bestearen arteko, desafio horietatik sortu zen lehenengo kuntxa hura. Eta gaur egun oraindik ere badaude lege batzuk edo ezin ditugunak aldatu txalupa eraikitze aldera. Arraunea ekin ere berdina gertatzen da. Orduan, esaten didazun bezala, ez? Jarri alditzakegu edo, jarriko bagenitu, errendimendua hobetuko genuke. Hombre, bai, aldagai asko, harinago. Bai, azken, alde hortatik esaten nuen bezala leheno, hankak erabiltzeko aukera izango genukeelako, bai. Ze gaur egun besoa da gehiago gure traineroetan. Bai, egia da gorputzetik erritik gora atala erabiltzen dela. Egia da azkeneko urtetan, orain gutxi Hondarribin nintzen eta erakutsi zizkiguten irudi batzuk orain dela, urte pila batekoak eta garai hartan oraindik ere hankak gutxiago erabiltzen zituzten. Orain aldiz, dena hobetzen ari da. Bai, egia da, asko aldatzen ari da, orain asko zarinagoak dira, eta hankak ere erabiltzen horretan ere nabaritzen da. Izan ere, oraintxe esan dezuna, orain askoz ere harinagoak dira, garai bateko traineruetatik oraingoak ikusiko genitu materialetan eta gauza guztietan, formula batetik askoz ere gertuago daude orain kontxan ibiltzen direnak edo Euskal Herriko kostaldean ibiltzen direnak. Azkenean, garai batean zuten pisu hori mugitzeko potentzia gehiago zeukaten arraunaria behar ziren, eta gaur egun txalupak arintzarekin batera, eta baita ere fisiologikoki ulertzen dugulako zen modutan arraunariek errendimendua hobea emango duten, bastante azpimarratzen da, ez dugula hainbesteko indarra behar eta aerobikoki landu behar dugula gehiago. Orduan ordenetik daukagu biomekanika, fisiologia eta, azken alderdi bakoitza hobetu beharra daukagu, ez? Errendimendu ahalik eta hoberena izateko. Brasil ongi ezagutzen du zuazuak? Ongi ero, bai, garaian asko aritu nintzen, bai, aspaldian gutxiago joaten nahi, baina bai, Rio de Janeiroko Unibertsitate Federalean eta askotan izan denago, bai. Ez, Brasila aipatzen dut olimpiadak izango direlako, eta rauna izango delako, ez dakit Euskaldunik izango da? Badaude, Espainiko selekzioan bi Euskaldun entrenatzen Lemazaingabeko laukoan, Imanol Garmendia eta Ander Zabala, eta oraintxe gainera Bares neongo dira Italian munduko kopan parte hartzen. Baina oraindik ez dira klasifikatu. Espainia bakarra Lemazaingabeko biko bat dauka momentu honetan, eta ez dira urte egokienak izan. Garai batean Euskaldun pila izaten ziren olimpiadetan, eta egia da ronketa aulkimugiko aldetik galtzen joan dela asko. Hontan ari garela Maialen Txorraut etorri zait burura, piraguista da, ez da gauza bera, baina seguru aski badaude hainbat gauza, arraunean eta trainerutan aplikatu daitezkenak, eta, piragusmoan adibidez biomekanika aldetik ere azterketak egiten dira, eta batez ere, beraiek badakite ze aldagai diren garrantzitsunak eta hor maiztasuna da, abiadura palada aldetik. Orduan, zu badakizu abiadura bat mantendu beharra daukazula errendimendua ahalik eta egokiena izan dadin. Adibidez, arraunean mugikorrean badakigu angelu zehatz batzuk mantentzea garrantzitsua dela errendimendua ez galtzeko. Orduan, non sartu beharra daukazun eta non atera behar den. Traineruetan adibidez, azterketa hori oraindik ez daukago eginda. Hanik interes ez egingo nuke, badauzkagu sistema batzuk, hasi direnak, adibidez teknika errenteriako enpresak, atera du traineru bat, non aldagai batzuk neurtu daitezken. Hemen ikusten dugu irudietan ere, goian bat, bi, hiru eta lau irudietan agertzen zaizkigunak dira Pitch Innovations Cambridgeko enpresak, daukan sistemaren parte desberdinak. Enpresa honetan egiten duten sistema, mundu mailako eliteko ekipo guztiek erabiltzen duten sistema da aulkigun mugikorrean. Bai, Estatu Batuetan, Italian, Zelanda Berrian, Australian eta barretan. Orduan ikusten duzu hor, alde batetik batean ze modu zerk hartze informazioa jasotzen duen aparailu hori zein den, gero egean ere arraunarekin non neurtzen den, baita ere eserlekuan eta bar.
Bosgarna adibidez, hori humana galiziko enpresa batek traineruentzat egindako sistema baten irudia da, eta horiok bere momentuan hasi zuen proiektu honen proiektu hau, eta zintzilik dago pixka bat, oraindik falta zaio bukatzea benetan praktikoki erabiltzeko. Hor baditugu beste pare bat adibide, erabilgarriak diren, baina sistema biomekaniko oso bezala Pitch Innovations batetik laurako adibide horietan agertzen zaiguna da erabiliena eta maila altuenikoa. Esan dezuzuk oso gustora egingo zenukela traineruaren inguruko azterketa hori. Bai, horixe. Momentu honetan, aurtengo temporadatik ACT Ligako batzorde teknikoa nago eta nire kidearekin batera estek. Agian horrela bidea izan daiteke, ACT-ren bidez, agian jendea animatzeko, ez? Eta ikusiko dugu, baina egia da, ezagutzen ditugun edo pentsatzen dugun gauza horiek, aldagai horiek egokiak direla, errendimendu hobetzeko interesgarria litzatekeela azterketa egitea. Eta guk azterketan matematikan ikerketa egiten dugunean dira guk espero ditugun gauza horiek edo teorema edo konjetura horiek benetan frogatzeko hori horrela dela. Eta orduan nik ikuspuntu hortatik gustatuko litzaidake azterketa sakonagoak egitea ikusteko benetan hori zerk lagunduko ligukeen. Baina, agian jende gehiago konbentzitu beharko dut. Eta horretarako ze azpiegitara beharko litzateke? Adibidez, Pitch Innovationseko, nik enpresa horretan lan egin dut. Baina hori da, pisina handi bat, eta gero orduan... Esan nahi dut guk sistema eukita beharko genukena azkenan datuak, ez? Beharko genuke datuak ikusteko ze modutan datuak batu. Osa, benetan itsasoan ero errekan dabizen arraunetan, orduan hor jarri sensore horiek eta datuak hortik jaso. Ez da laborategi bat, beraz. Ez da benetako aritzen diren tokietan erabiltzeko, ez? Proposamen alde hortatik izango litzateke Pitch Innovationseko delako momentu honetan dagoen sistema egokiena eta punta-puntakoena hori egokitzea traineruetan erabiltzeko eta demagun bateka eligako arraunketa talde guztiak animatzea guk hortik informazioa jasota horren azterketa egiteko. Azkenan ikusten denoren onurarako izan daitekeela, ez dela kapritxoz, ez? Uste dut arraunaren mundurako ere ona izan daitekeen gauza dela. Ematen du erraza dela egiteko, nahi dut esan proba ezberdinak egin, neurketa hori ez da, pala zema sartu bien, arrauna zema sartu bien, eta Bai, egia da esaten duten bezala, asko aldagai gehiago daude, baina askotan entrenatzaileak ikusten ditugu neguan, itsasora atera beharrean, ibaietara joaten dira entrenatzea, zergatik egiten dute hori, aprobetxatu dezakegu garai horretan azterketa zehatz batzuk egiteko. Hori egiten dute kalitate hobez entrenatu alizateko. Orduan, badaude, nahi dut, beti jarri ditzakegu hor, ez dakit, pega gehiago. Aitzakiak, ez, baina nik uste dut hasiera puntu bat lortu dezakegula. Gu konbentzitu gaituzu. Ni bai. Eta gero, Enrique 2 milioi euro dauzka. Esan esan automobilismoa mugimendua. Esan du, Bai. Esan du ez egunik ibili behar piraguan edo. Agian egin dezakegu, bai, negozioaren bat. Zuk ikusi. En tu caso, en la mía, ¿eh? Resultó una guapa. Ez, baina egia da, guk adibide hori gure proposamenean ez genuen jarri, ez? Nolabait, ez dakit, paradigma klasikoagoetan ari ginen, ez? Aeronautika, abioien formak, edo automozioan, edo uraren kudeaketan, ez? Errekak eta erabiltzen dugun urbano hori kudeatzeko eta regulatzeko orduan, baina bai, gaur egun biomekanikaren arlo hori oso zabalduta dago. Gehiago nik esango nuke sanidade munduan agian, ez? Bai, kirolean baino, ez? Hor, kirola azkenean, hori, kompetizio kirola, seguro erabiliko dutela, baina gehienok ez gara horretaz jabetzen, ze hori, nahiko punta-puntako osasungintzarekin gehiago. Baina osasungintzarekin eta, karo, segurako, azkenean, izaten ditugun kalte gehienak, herniak eta badira ohitura txarrak urte askoz, ez? Ze pentsa, helenguan esaten zidan nire kide bat gaztea dana, joan zan medikura eta gota duela, gota. Gaztea izanik, eta esan zion da zer egin aldo, eta esan zion medikoak oso errez, egunero 10.000 pauso ibili.
Eta orduan hasten zara 10.000 pauso egunean, eta orduan bera badauka konta markapasos ez? Kuentapasos dauka, ez? Eta ez da, erreza 10.000 pauso egitea. Egun normal batetan, igual, ateratzen zara kalera, aritu zara eta botatzen zara etxera, zenbat? 3.000. Oso zaila da. Oso zaila da. Orduan, kontua da, eta hori bai dela biomekanika kontu bat. Azkenean, 10.000 pauso emanik egunean, muskuloak, sistema kardiobaskularra, dena garbitu, dena arindu egiten da, ez? Aizue, Asirilariok sorpresa badauka, eta guk ez dakigu zer da. Bueno, igual ilaski. Arri bat izango da, ez da arria? Arri bat, bai. Ilaski izango da bakarra ez dakin. Arri, garria. Nik ez dakit, ilaski. Bueno. Zer da? Arri bat, beti bezala. Arri bat, ez que falta ditzen beste moduan izan. Bueno, kasu honetan, geomisterio txiki bat ekarri ditu. Arri batekin lotuta, edo arri batzuekin lotuta. Eta misterio dioz, duela gutxi arte geologoentzako ere, misterio bat izan delako, baina ez da geologo izan behar pentsatzeko zegertatu otedan arri hauekin. Bueno, honetarako joan behar dugu Death Valley Parke Nazionalera, Kalifornian dagoen Parke Nazional lehorra, basamortu batean dago, sekulako beroa egiten du. Ja badauzkagu bi leku joateko. Artikoa da Death Valley. Bueno, oso leku handia da, eta Death Valleyren barruan badago leku konkretu bat, laku bat, izan zen leku bat. Laku hori lehortu egintzen, eta gaur egun daukaguna da, leku askotan ikusten da bezala, lehortutako laku bat. Leku laua, guztiz laua, hemen ikusten dugu lehenengo argazki bat, guztiz laua. Lehortutako laku bada, beraz buztin lehorrez osatua dago, buztin hori pitzatuta dago, leku askotan ikusi dezakegun bezala, oso lehorra. Eta gertatzen dena da, leku horren gainean, buztin horien gainean, badaudela harri handi horiek, eta horietako batzuek oso handiak dira, horrelako arrastoak dituztenak. Uzten dituztenak. Uzten dituztenak. Eta duela gutxi arte, arrastorik ez, nola gertatzen den hori. Orduan, nik proposatu nahi dizuet baita ere, geologo bezala pentsatzea, esan, hori ze kristoa. Hori nola moitzen da, horrelako harriak. Moitzen dira alde batera, moitzen dira beste aldera, harri horiek pixu desente daukate, lekua guztiz laua da, oso euri gutxi egiten du. Haizerik badau? Haizea badago. Eta azpian ondar pixka bat da, kres. Azpian ez, buztina da dena, orduan, hasi zenean pentsatzen eta egia esan ez da arrexa. Pentsatu dezakezun lehenengo, misterio itxura dauka, pentsatu dezakezun lehenengo gauza da, baten bai joan dela da mugitu egin ditu. Bat jonda, edo animaliren bat, eta mugitu egin ditu. Baina oso marka sakonak dira. Marka sakonak, horrelako marka ikusten da badaukatela, buztin horretan pixka bat sartuta dagoela, gerturatzen gera, eta ikusten dugu arrastoien inguruan, arrokaien inguruan, inungo beste arrastorik ez dagoela. Garbi, guztiz garbi, hortaz, inguruan ez da inorri bili, bultzaka, ez pertsonarik, ez animalirik. Buztinek laban duten dau? Aizea izan daiteke? Buztita dagoenean, buztinak labaindu egiten du eta asko. Lehor dagoenean, ez ez mugitzen. Zuek ere lagundu, baina ez dago ez errazpian. Buztina. Sekoa. Ez, buztina guztiz lehorra. Gertatzen da, urtean oso gutxitan euria egiten duela. Eta euri asko egiten duenean asko egiten du, ekaitz modura, eta orduan inguruko mendietatik, azkenean lako bat izan zen, inguruan dena mendiak ditu, inguruko mendietatik, ura datorkio, lakoa izan zen leku lau horretara. Ura datorkio, eta egia da, urtean bizpairutan edo, 4 kilometro biderbi dituen leku handi horretan, ur lamina txiki batekin estaltzen dela. Horrekin lortzen duguna da, buztinezko leku lur lau lehor hori, buztin labaintxu bat bihurtzea. Hortaz, horren gainean bai, mugitu ditzazkegula blokeak, baina oraindik ez dakigu nork bultzatzen dituen. Beste pista bat emango dizuet. Beraz, euria egiten duenean da? Buztina buztita egon behar du, bestela ezin du mugitu. Orduan beste... Ez dut asmatuko, Seguro, baina ni enpenatu duten naiz. Denok asmatuko dugu. Urrerreka bat alda izan. Nik uste dut hor, Clint Eastwood, ez da? Clint Eastwood ezan ibiltzen hortik. Horrela pistolarekin egin guztien. Beste pista bat, izan daiteke, arrasto guztiak norabide berdina daukatela. Eta inkluso, kasu batzuetan, arrastoak badoaz horrela, eta norabidea aldatu egiten dute. Baina aldatzen dutenean, denak aldatzen dute.
Hau ez dakiz zergaitik apuntatu. Edo bintzat gertu daudenak. Eta arrastoen norabide hori, haizearen norabidearekin koinziditzen du. Eta ez da imantazio kontu bat, edo... Ez simpleagoa. Orduan, badirudi, bastante argi badirudi, haizea izan barko lukela hori mugitzen duena. Norabidea koinziditzen du, badirudi haizea izan daitekela. Baina haizea bakarrik ez da nahikoa, naiz eta urez estalita eduki, buztintxua, labaintxua eduki, haize asko eduki, hori ikusi nola inundatzen da oso azkar, baina hori gertatzen da urtean oso gutxitan, ez da nahikoa. Horrelako hor dauden harri batzuek dira hiripo batan erabiltzen diren bezalakoak, sekulako pisua daukatenak. Hori haizeak ezin du mugitu beak bakarrik, ez dauka indar nahikorik eta gainera, buztinean pixka bat, pisuarengatik pixka bat sartuta daude. Hortaz, horrek bakarrik ez du balio. Orduan hasi ziren pentsatzen beste formula batekin, badirudi haizea izan daitekeela bultzatzen duena, baina zerbait gehiago behar dugu. Izotzarekin hasi ziren pentsatzen. Izan daiteke ur lamina hori izostea. Eta hori gertatzen da zenbait urteetan behin, oso gutxitan. Baina izango balitz lamina guztia arrastore loko utziko, ez? Izosten dela, guztiz izosten da, arroka galitzen dira izotza inguruan daukatela. Geldik? Geldik, egingo du nahi ez nahi ze guztia, baina printzipioz geldi. Hortaz, badirudi, arrokak lurrarekin kontaktuan egon behar duela ura daukala eta ez izotza. Orduan, duela 2014an deskubritu zuten, azkenean GPS-era daukaten bloke batzuk jarri zituzten, ikusteko, Ulertu behar dugu hasier parkatu, batzuk mugitzen ziela eta beste batzuk ez. Hori da. Irakurri dugulako, geldik lauden harrik eta mugitzen dienak. Orduan, izotzarekin pentsatzen hasi zianean, ikusten zuten bapatean, batzuk mugitzen direla, eta bapatean 10 metro dagoen beste bloke bat, ez dela mugitzen. Orduan, izotza izango balitz guztia mugitzen dela batera, pixkat zaila ulertzen, baina dena batera izango ditzak, alde batera edo estera, baina batzuek mugitzen dira alde batera, eta inkluso batzuk mugitzen dira beste aldera. Norabide berdinean, baina... Bazte geomisterio, bada misterio bat. Bueno, behar ditugun elementuak, hau ulertzeko, hauek dira pista guztiak, eta lehenengo euria egin behar du, gero izotza egin behar du, hotza, gero eguzkia egin behar du, eta gero haizea egin behar du. Orduan, zer gertatzen da, nola lotzen ditugu elementu guzti hauek? Bueno, euria egiten duenean, ura badator, estaltzen du, bihurtzen du hori guztia biguina, labaintxua, izosten da, hotza dator, izosten da, baina ez da guztia izosten. Izosten da bakarrik goiko kapa bat. Goiko geruza lamina oso fina, eta oso fina ikusten da, bideoan ikusten da, 3 milimetrotako lamina bat. Eta azpian ura gelditzen da. Hortaz, azpiko buztina, buztita dago eta horrendikan labaintxu dago. Baina hori guztia, laku guztia horrela egongo balitz, horrekin ez du balio. Eguzkia etorri behar du gero, eta hor gainean sortu den... Geruza fin hori urtu leku batzuetan, eta besteetan ez. Eta hori askotan ikusi izan dugu lakuetan, nola bapatean daukazu izotza, hasieran dena egon zan izoztuta, baina gero bapatean eguzkiarekin, hemen gelditzen dizu izotza puska bat, han beste bat, han beste bat, eta bideko errepidien bai, adibidez? Eta bideko errepidean ere. Orduan, gero haizea datorrela, egiten duena da, izotz plaka handi horiek mugitzen ditu, eta noski barruan, helduta dauzkan bloke horiek, izotza plakarekin batera, moitu egiten ditu. Eta azpian, buztinaren gainean, arrasten dute arrastu hori. Horregatik, batzuk moitzen dira, horrelako plaka baten barruan sartuta daudenak, baina ura dagoen lekuetan, plaka eta plaka artean ura dagoen lekuetan dauden bloke horiek ez dira mugitzen. Orduan, honi guztiari buelta asko eman zizkioten, eta ez zuten asmatzen. Azkenean GPS-a jarri zituzten blokeetan, kamarak jarri zituzten, eta 2014 urtean, bideo batean grabatuta dago bloke horiek nola mugitzen dira. Ba, haiztie hasieratik. Oin tantoa potxiko da, a ver, erki. Bueno, azken erronka goiok hilean behin egiten diguna, ez dakit lorategi baten edo piztina baten ingurukoa da, baina zu kontatu behar. Ba, ez, erabaki dugu, Maialenen lorategien, etxeko lorategien,
Maialen piztina bat egitea, eta horren biak guztartuko ditugu, eta listo, ikusi ingo dugu Goio lekuna. irudia. Bai, goio lekuna. Eta apuntatu zuek ere, zuek zeate goio lekuna... Bueno, gaur Ainoari uzten diot, aurreko handik egin behar izan nuen. Egia da, pista oso esanguratsua eman zen egun. Azalera aurkitza da kontua, ez dago beste galdearik, eta irudia erakutsiko dizugu. Azalera aurkitu. Azalera aurkitu behar da, eta hor ikusiko duzu alde bakoitzak 5 metro dauzkala, eta, bueno, irregularra den poligono horren azalera aurkitu behar da. Ez esan, Ez esan, ez eman pistarik. Bueno, pista eman dezakezu, baina zuek ez esan zen. Marrazki hori da, alde gorriaren azalera. Hori da, Maialenen piztinaren azalera, jakin behar da. Lorategiko piztinaren azalera. Ainuan begiratu bakarrik eta erantzuna baki. Bai, aztu marra bildu daite agian errezabelko nuke arraunlari bat, edo traineru bat edo sartuko bagenu piztina. Baina, mundia da ditzen dake. Zema daukitxo dauden ikusi behar da, ez ondo, ez? Deskomposatu. Lan polita da, bai, bueno, bai, nik uste dut harin egipasa dana, bai. Lankidek jartzen diguten, hortxe daukazu, Bat, 2, 3, 4, 5. Osea, hor laukitxoa daude, laukitxo bakoitzaren azalera ezagutzen da, baina gero gorriak estaltzen ditu batzuk osorik, beste batzuk erdizka, beste batzuk, eta orduan, bueno, Enrique pista gehiagi ez, Puslea osotu behar. Bai, ondo dau. Puslea osotu behar, moztu, eta gara iran 4 metro, o laukitxo dauzka, 20 metro, eta zabalean 25. Nik uste gehiago liatu naizela, inda, pentsa. Ainoa Iñiguez, eskerrik asko. Etorri nahi dezunean, gu esan da bezala konbentzituta geratu gera, Ea besteak ere komentzitu. Baina, benetan oso interesgarri iruditu zaigu kontatu diguzun guztia, eta badakigun matematika eta arraunak nola bat egiten duten. Eta gainera hor dago, ingenieritza eskola hor parean, ez? Hartzea geratuko gara. Enrique Zuazua zorionak berriz ere, ez da lehenengo saria, eta berriz ere zorionak, etorri laizter. Etorriko nahi eta konbidatu ez, ni etorriko nahi. Etorri, hasi bilario zu gure gauza bera, ingonbidatu gabe etorri, eta eran